Ez aritzez erratutago etxean ezi eta eskolan irakatzi. Horrela dituk gauzak eta horrela izan dituk beti. Ongi etorri Kuerna Euskal Herritzokora, la gandula talera. Maiz entzun dut esaldio, maiz. Eta horrela dira gauzak. Etxean ezitzen da eta eskolan irakastan da horrela banatuta, ziur, seguru. Orduan, nerabe edo haur batek norbait jotzen duenean, etxera ditu eta etxerantzez, edo ikasgelardian jokatzen hasten denean, etxera ditu eta etxerantz. Eta han ikasten duenean nola egin behar diren gauzak, buelta da bila eskolara. Ez da, ez dira horrela gauzak. Normal. Heziketa eta irakaskuntza elkarlanean aritu behar dutelako. Hau da, elkarlanean ibili behar dira gurasoak eta eskola. Bestela, ez diegu mesederik egiten ez aurrei, ez nerabei. Orduan, utzi esaldi hori, banaketa egiten duen esaldi hori, eta elkarlanean aritu aur eta nerabe asko zobeagoak ezitzeko.